adibidez, nire osaba zen txistularia. Beak errealatu zidan txistua. Da, bueno, hasiera batian, txistua ikasteko, solfeo zehoz zer ibilita, ezea banakin, zehoz eketegi ez, baina, bueno. Eta gero, Sorenan liburu bat, Aizoren atxonan Isidron liburu bat eosin nun, ari behira, bietza nun, bestia nun, zer, eta pixkanaka, bai. Eta pasan modu partikularren irakazte zuen irakaslerik? Ne garaien azteko ez. Hau izan zen, bere osaba, aintzindari, eta haren aintzindari ja herrin Angel Kartero. Hori. Igura zen, herriko txistulari osoa esaten zen, udaletxetikan, eta zea guzti egite zituna, bakarra zen. Gero, zituen zemiak eta hoik, danbor jole, silbotero, eta zemiak zituen. Da, horrengo txistula ja izan zen, hola, arekin ikasitakoa, zela uste Juan Cruz, honen osaba. Juan Cruz ibili bat Donosti. Donosti, Sorenan nago. Eta gero ja honi. Eta gero urrungo txistulari belaunaldi ja izan ginen sei lagun. Sei lagun, berezik mutilak gaur egun zutegi da eraikinean zegoen Lasalleko hermanuen eskola. Eta Lasalleko hermano bat bazen, hermano Angel, zuzendari zegoen garaia, eta harrek dantzatalde bat sortu zuen, eta dantzatalde horrek, txistulari bezala, esate zion Juan Cruzi, eta Juan Cruzi lanakin da gaizkibitz ezan, eta ordu Jesus pixkat ikasi jazeon, eta Jesus ibiltzezan gure talde, dantzari taldearen txistulari. Baina aldi berean, bazakan hermano bat txistua pixka sakina, eta, hasi zan zatzen. Eta, bueno, hasi ginen hiru mutil, ginen ni, Iñaki Mujika eta Iñaki Zugasti. Eta gero ere, nola esan eskolazkanpoko ekitaldi bat hiru neska, Karmetxu Goenaga, Anamaite Orbegozo eta Arantxa Aranburu. Eta hor 1948ko dokumentalian azaltzegian sei taldetxua hoi gara. Gero, zeiku horri tamborrero ezela azaltzen dira Lazkano tarrak bian ariak bilizian tamborrero ezela, Santueneko Lazkano. Da, belaunaldi hortako txistulari taldeak hoi ginen. Claro. Txistua horreak ustean ibili zitzaigun hermano hori, beste leku batea destinatu zuten. Angel Kartero urterdi bat ibili zitzaigun hor pixkateak uste baina, ja, adina oso handila zakan. Eta gero urte bete ero, Ramon Udabek ere eman zigun. Ramon Udabek trompeta ere jotze zuen, eta txistu ere eman zigun. Gero ja, Juan Cruz sartu zuen. Porque ikuste zigun, gatu ginen inor gabe, eta Karmetxo Goenaga Paris etxean bere ganbaran egiten ginitun gure kaubusen saioak. Eta pena emate zion nola entzute zigun da hori, eta esan zigun, bueno, ni irakatziko izuet, eta hola. Eta orduan, ala nolako talde bezala antolatu ginen. Talde bezala, ez jute ginela ikasta bezala, talde bezala. Eta hermanotatik anat, porque hermanoak ere ja urte batzuk pasata, ja hermanoak joan intziren eta ja ikastola bihurtu zen. Eta ja hermanoik etzan gehatu. Orduan gu umezur bezala gehatu ginen eta talde bezala sortu ginen txistulari taldea. Porque ordu arte txistulari talde bezala etzen. Eta ordu garai hartan, ja igual 80 egun, hasi da edo. Eta ere, alkatetzak ere pasazian Frankoia hiltzan, eta pasazian demokratikoa izan, eta aurreneko alkatiek zauden nola demokratikoak, eta orduan. Alkate Andres Bruño zela, orduan eskatu genion, udaletxean, atzeko aldian zen, garai hartan izan dutako pargulitotako eskola, eta mutila eskola nazionala.
Eta lokalaua zaude, bueno, erdi... Kristo bat inda. Bueno, eskatu genion, eta gehonek atera trastia, gehonek egin obra, fiskatu atondu, eta han hasi ginen, txistu taldea. Juan Cruzek emate zigun, da han jarraitze genuen. Baina gero gertatu zen udalak lokala hori behartzula, porque udala handitu nahi zon. Osea, lokala hori izan azpiko zea bat bezala. Eta orduan erein bota zuten, eta hori dana gogoraino hiru solairukin gaur eguneko eraikuntza da. Eta lokala hortan ere, ezkeiago geho, txistulari hortikan sortu zen. Txistularik hori bitze ginen. Eta aldi berean festetako, horretikan ere, festetako kuadrilen ibiltzen jan, gure adinakin, festak antolatzen, da hori. Eta orduan, festetako kale intzigun txaranga batek, eta goatzen naiz, da hasi ginen, instrumentu ezberdinak ikasten, porque Lasarteko dantzataldian ikaste genuen trompeta, saxoa, porque ezeako dantzak jotzeko, eta antipsiose ite genuen. Eta ordu behin kale intzunean txaranga batek eta Iñaki eta ni saxoare trompeta, da honek saxoa, eta geho eskuadrilakoak turutak eta eta moldatu genuen, eta genuen, da eudaletxikoak konforme gehatu ziren, eta orduan taratxun txaranga sortu genuen. Eta orduan hasi ginen, batzu idi, bi edo gauza, ez asko geneekin da, baina, bueno, txaranga pixka txapurratzeko mun. Taratxun txaranga ere lokala hortan ibiltze ginen. Eta, laurogeita hamarkadan sartze genean, hor da jendiak ikuste zigun, eta jendiak... Bai, laurogeian, hasita. Jendiak ikuste zigun da, joño, eske, zue gau itezu eta hemen herrin ez da ezerre, eta noa jun, eta... Jende bat gaina bat zeon, kanpoa gote zana, instrumentu batzuk ikastea. Lasartea, eta batzuk gorostia, eta orduan ikustak endo zehatza gertala. Eta Jesus bezala, jendeak Donostiko konservatorioa, eta zea, eta hola. Eta esaten zikuen, naiz eta baina guk ez da gau titulazi joik ez da gego musika txapurratze du, baina, bueno, alde zuen neurrien, eta orduan txistulari taldi hortan, sartzen hasi eta zauden gaztiak, eta adibidez, Begoña Atxega, solfeo kanpuan ikasita, Juan Luis Atxegan arreba. Eta horiek konservatorioan ikasita basatozten da, horiek ibiltzen zian da, arek solfeoa basakin, karriera solfeko indazakan. Eta esan genion, zu jendiek eskatzeko, zuk emango zen itxuke, bueno, ikusiko dugu. Aldi berean, huga konbentzitzen jendia eskatzen, lokalare kendu ziguten, eta beste lokal bat bilatu behar. Eta orduan gaur egun Potxoeneko eraikuntza den lekuan, behian izan azan kutxa lokala. Caja de Ahorros Provincial, zauden provincial da municipal. Eta Caja de Ahorros ahon ginen, eskatu genion lokaltxo txikillo hori, eta baiezkoa eman ziguten. Bueno, area pasaina, han jarraitu genuen, nola ensaiokiten. Eta oso txikilla zen. Osea, honen erdila, hau bezalako eremu bat. Eta aldamenean zegoen ikulua. Eta, claro, etxeko, ikulua etxean arrendatua zen, arrendatu zakanari eskatu genion, eta nik utzuko izue, baina zue garbitu eta zue konpondu. Bigarren lokala, dana ustu, garbitu, ikulua, eta atondo. Gurasoan lautza pixkeat izan ginen. Eta atondo genuen. Baina... Eta leku pixka gendula, animatu ginen, klasiak eta gehiago ematen. Eta sortu zuian, bi taldetxo edo hola, eta Begoñak alzun eman.
Gero nola ja talde gehiago ziola, eta gaur zutegidan egoitzan, udargiko sortu berriko ikastola o eskolari eskatzen dira. Eskola kanpo erabiltzea daude eta bi gela utzi zizkion da. Hango bi gelakin eta potxonekoakin moldatze ginean, eta hasi ginean ja 2 urte, ja solfeo baten, batzu txistua eta hola. Eta ja, orduan ikuste genuen gauza handitzen nahi dara, utzeko. Txistua ensaietu, ez dakiz zen, bestia ere borondatez ibitzen zen, baina baten bati ordaindu mirtzaio ordu asko edo sartzen, da diru laguntzak, eta, karo, titulu ez dakazu, jentia ere pixkako horratu eta patzeko, eta hortikan hasi zen, pixkana sortzen. Eta aldi berean, ez du zurbilen, oroar, Gipuzkoan bereziki eta autonomi erkidegoan, porque Eusko Jaurlaritzare sortu berria zen. Eta Eusko Jaurlaritzak atera berri zuen orduan dekreto bat musika sustatzeko, musika eskolak. Ez derrigorrez garai hartan zen konservatorio ditzezana, dana oso titulatua, oso metodikua, da za. Eta orduan atea zuen dekretori, eta, karo, gugu gazinean, informatzen hasi beharko dugu, hau nola da, edo ez. Eta, gero Donostira konservatorioa. Orduan zan, izan nola da, Esteban Elizondo, zuzendari, eta, are bideratu zigun, esan zigun gutxiko joago izatea, eta onta noain asko dabilena Juan Jose Okon da, Jose Okon, eta hau dabil, da honek orientatuko izue, eta, izpide batzuk eta eman zizkiguen. Adibidez, dekretu horrek esatezun, azteko 200 ikasgai eukibir direla. Ikasgai izan leke ikasle batek, 2 edo 3 ikasgai dazkala. 200 ikasgai minimo eman bierdia registratzeko, gero irakasleak titulo medio minimo ekibir du grado superior eukik gabe, titulo medio, da holako baldintza batzuk ala nolakoak zeintzian, da hortikan hasi ginen informatzen. Hoi lortza bagenun Eusko Jaurlaritzak diru laguntza, desentia ematezun, eta zorrerako zeak hoizien. Eta hortan ari ginela, udalak ere gauden eraikin hau, aldamenekoa, hau postizua da. Villa Pilar, hoizan Villa Pilar, eraikina. Eta Villa Pilar ja eosita zaukaten, eta nahi zuten kulturetxe bat, edo ekintza, ikustu zuten musikena ere hor zela, gero zegoen AEK-ako euskaltegia beharrean asko zegoela, eta garai aitan ere keramikako taldea nahiko potente zabileen, ze xumetak frontoiatzeko egiteko labea eta hori dena, gero labe hori leheno egontzan gaur Kalesarren umien aurrezkolako bajeran anitzituzten, eta erakin hau erosi zuten, eta bereziki 3 talde horiek sartzeko, eta ganbara erabil orokorretako eta horrela. Eta hori bazatorrela, eta hau birgaitzen nahi ziala, eta animatzen nahi ginen, horretik ze baldintza bier genitun, eta honea sartzeako edo, hori martxan jartzeko. Hortzan erronka hori. Guz egin nun, jarraitu, eta buruztaki, baina ez daki gu pentsatzen genuen, 86 o 90 ikasle zatzen datorren ikastaroako, eta hor gabiltzen. Potxonian, sakristi, ikastolan, aldan mun. Gure ostekabeako 122 edo
urrungo urtean apuntatu ziren solfeo ikasten, eta Antolakoia bila-bila. aizien da bukatzen. Eta ja, ez dakit ze urteetan, baina, bueno, 82 edo hola, o hiru, pila-pila bukatzen da. Eta ja, etortze gera. Eta baliatzen ditugu ere potxonian da genituen pianua eta horrea, eta honea ekarri, eta ala nola, azteko. Musika eskola bezala, aekak ere bere partea zuen, eta labea eta hori ere bera ekarri zuten handik, eta hiru taldea jarri ginen. Eta urrungo urtian, ez dakit gutxuko jo, 84 edo orduan, bai, 84 edo orduan, hasi ginen, baldintzak iteko. Hona etorri, gero eraikuntzak bete behar zituen baldintza batzuk, eta hori, eta berre honi iriste ginen edo ez. Eta hola, 84 ikastaroa hasi baino lehen, donakate, 84 talde txiki bat, eta horrazten gera, bier genuna hori ala nola lotzen, bilatzen irakasleak, titulua dutenak. Eta orduan okon honek ezautzen zituen da Pasaia trintxerpen eraiki hasi berria zen, ua martxan zegoen, haikin harremana ondila izan genuen nola intzuen, eta hori eiteko. Haiekin eta besteakin, 82 hola, ja ikuste genuen azteko hori bai. Esan genuen, ona etorri behar duen irakasle guztik jakin behar dute alba da derrigorrez euskeraz. Hemen danak orduan, danak euskeraz ite zuten edo ila denak. Eta euskeraz bat edo beste zaila zeon segun ze instrumentotan titulazioa zeukena eta euskaraz jakitia eta gehienak Donostin edo Gasteizen edo ez tekin duen ikasitakoak zirenez, pues, hola, altzan mogun, osatu genitun, fitxatzen nola esan. Eta nahi zoain dikan registratu gabe egon musika eskola bezala 82 guk egiten dugu sortu Sumarte eskola, eta gero hasi kobratzen zeak, kuotak eta hori, eta adei ez gaur egungo baldintzakin, gizarte segurantza barne eta hori dena, baina bueno, beste prestazion de servicios moduko bat, ikon beste ordu emateatik non beste ordu ordainduko ja, eta funtzionatzen hasi ginen. Eta ja 84 ikastaroa baino leheno, 84ean ja ikusten dugu gainditze ditugula berreun ikasgai. Orduan, aurreneko pausua zen estatutuak itia, musika eskolako estatutuak itia, sortzia, eta sortu genuen. Eta, goatzen nahi zen, onden hemen estatutuak nahi egiten ditugu. Baina, berdin da, 82an sortzen dugu estatutuak, eta estatutuak onartzen dia, estatutuak 86, erregistratzen ditugu, 86an. Erregistratzen ditugu. Eta ja, behin hori erregistratuta, 200 irakasleak gaindituta, Eusko Jaurlaritzako laguntza lortu ahal izateko, 87 egiten dugu txosten martula, zenbat ikasgai, zein irakasle, ordutegik, ze materia ematen dan, eraikuntzaren argazkik, eraikuntzaren planuak, zenbat metro kuadro baldintza beteatzen ditugu nauta bestia, eta ja erregistratzen gara. Eta ja, 86 ikasle, ja musika ez ofiziala onartua da, eta orduan ja
gaur egungo, gara. Osea, 94 eta 5 ikastaroa hasten gara sumarte eskola bezala, ja estatutuak eta izena egin dugulako. Osea, bueno. Eta behitu anagramata, hemen da, bai, gero sakonduko naiz. Anagramata goatzen naiz, karo, papelak iteko, matrikulak eta ordu, anagrama bat, eta sortu behar genuen, anagrama egin zuela Carlos Zabala. Carlos Zabalak egin zion, anagrama. Lehenengoa, porque gerora aldatu dugu. 2010 hemen apuntatuta daka, baina bueno, gerora aldatu genuen. Bale, orduan esan egin zuek gutxi gara musika eskola egituratzen hasi zinetenean, orduan txe emaintza da loraldi moduko bat, eta beste toki guzti, beste herri eskola. Ingurutan ere izan mugimendu bat. Pixat itxu-itxuan, ez? Etzegoen eredu bat, ez? Ibilian asmatu zen. Jaurlaritza ere berria zen. Ja. Jaurlaritza ere berria zen, jaurlaritzak ere berri atera, eta zego... Lego garekoa zian. Herri txiki askotan etzian, musika eskola garaiatan, ez? Bueno, 40 urte lezakoak ditu. Lezokoak. Bai, hor, Lezokoa beira, lezokoa aldiz, ze dekretu horrek bi formatu ere uste zitun. Bi formatu edo gehiago, baina gu gara asoziazioa ematen duguna, hau aurrera. Baina lezokoa bezala besteen batzuk ere uste tordizikoa, eta hola, daude horiek udala beak hartu zituen bere gain, naiz konservatorio lehengo formato zaharra ez izan. Musika eskola, eredu hori nola musika, ezea tituluak eta kristonak iteko, baizik eta musikaz gozatu eta disfrutatu izateko eta jendeak esatzeko. Formatu hori, baino zegoen batzuk gestionatuta gu bezala asoziazio moduan eta beste batzuk udalabeak hartu zituen bere gain. Hango hainbat zera ziren udaleko langile. Udaleko langile. Izan ezberdintasunak leku batzuk eta bestia. Eta gero badaude usurbilek zoritxarrez esaten musikalki. Badaude herrik txikiak, getari, eta gaur egun oraindik mantentzen du banda musika. Dela materetik egin zaioa. Esan nahi dut pasirela orduan ere herri txikik, garaia hilietan debak ez dakizen, biztanle izango zituen, baina ez zituen asko izango. Udaran bai, turistak etortzen ziren, baina gainontzean, debak ere banda badu. Baziren nola herrik, eta herri horietan musika, kultura hori tradizionalki osaba esparimazan gurasua, Tolosa ere bai, baina Tolosak beti biztanle gehiago izan ditu. Badaude herri batzuk, hainez Gipuzkoan mailan, esaten, baina badaude, hola esan. Bai, aukera gehi izan dudela segitzeko, lehendik datorren banda ateon da. Claro. Claro, musika eskola... Erresagoa zan sustatzen. Gaztiak bertan. Zaudia gabar, musika instrumentu ez bertan. Hori. Hori da. Bale, bueno, horitzen zeitzen dezu, nik hori potxoeneakoa eta banekin zuzer, gero, hemen Bilapilar. Bai. Eta hemen Bilapilarren urtaskentzen dituzten, eta gero ere zuen errebindikazio bat izan zen, eraikin berri bat. Azkenean, buelta asko eman zituen gaia, baina azkenean Bilapilarren gelditu zineten. Egokitu behar izan zen, berriro utxetik hasi ez. Kanpotik begira oso behigarria da eraikin bada, izango da igual beste musika eskola batzuetan lidia, eta izue barrutik nola bizitzen eraikin berria, bost urte da inauguratu zala, baina, guai zuen egoitza da, ez du zer ikusinik orduko Bilapilarrekin, beste espazio batzuk sortu dia inguruan, ez bakarrik eraikinean, bezik eta kanpo aldean, nolako balantze ingo zenokete, 5 urtetan eroz. Ja. Balantzea positiboa.
Erekin berria bai mandigula beste halmen bat, gauza asko dizkigu. Lan aiteko moduak, erosotasunak... Bai. Bai. Zer gut. Bale, harrituta utzi nau, ja hasieratik orkesle asko zituela ez baitek, ez? Bai, osea, eske esan dizut, gu hasi ginean bi taldetxo. Begoña, bi taldetxo, eta, bueno, bi taldetxo, zenbat izango zen, 15 eta 15 o 30, eta kize, urruko urtean ja, ez daki, berrogei eta piko, eta gero esan duen, espero gehienez 80 da, eta 122, eta, bueno, a ber, jendiak ere kanpoa jun edo ez, eta hemen bertan euki, pues, eta igual ez zan. Eta 200 horiek ez du esan nahi, 200 umezianik. Ez lehena argitu dut, osea, 200 ikasgai. Batek ematen badima, eske orduan ere bestia zan, garai hartan. Metodologikoki zan solfeua musika mintzaira, etzen da baina, zan solfeua eta gero zan harmonia. Harmonia ere beste gai bat zan, porque harmonia ere beste irakasle batek ematezun. Eta gero instrumentua emate bali bazu, ikasle bakarri izan da, 3 ikasgai ematen nahi zara aldi berean. Orduan, zifra horiek. Beste gauz bat ere Bila Pilar erekina hemen dagoela. Bila Pilar kokapenan gatika ere, leheno aztu zait komentatzea, izena Zumarte. Zumarte izena, nondikan dator. Claro. Izena jartzeko ere, estatutuak gine horretik izen bat asmatu birgenun, da ze izena jarriko du. Herrin bal dago hola musikari ospetsuik izan dutakoa dakigu nahi gore. Referentzia bakarrik genekan, Angel Cartero etxistu da, ja. Eta behar sortutako partiturek eta hola... Behar sortutako... Ez tetu uste zegoen nik. Eta ordu musikua bezala, usuriko zen, ez genekien. A ber, piezan bat edo baldin baka edo norbait naiz kanpoko batekin dago usurikoa. Eta orduan hasi ginean, bueno, leku bat edo... Osea, eta orduan, garai hartan, hoen hemen ikusten dan poligono industrial hau eta hori dana, erdimarisma bezala zen. Erdimarisma bezala zen. Da, tren geltokitik eta atxega jauregia, hemendik antzikon erreka bat, eta gio beste erreka bat handik. Eta herrioa egitezun irla bat. Irla uarte bat. Eta harrek zun izena Zumarte. Eta ja orduako, ja garai hortzako, 84ko, ja hasita zauden erreka desbiatu eta hemen bidea karretera nazionala dikoana. Eta horrak aiten naizien. Eta hor Zumartegi mantendute toponimikoki Zumartegi, poligonoa, Zumarte uartea, garai batean zegoelako. Eta hintzen herrio desbio bat, errekau lurperatu eta trenbide ondotik handi joa herri baino, eta terrenoida nahi irabazi zuten, sortu zuten Zumartegi poligonoa. Baina sortu horretik guk, ja, aiginan da, bueno, zatuenian zauden dultzainero bat, pareja, dultzainero pareja. Paulo Orbeldi eta Jose... Zagardia, hori da. Eta tamborrera ibiltzen zuten Angel Carteron semia Inaxio Aramburu. Hori gehiago zian, eta horiek musikaki ez zaukaten solfeik, ez zaukaten pieza guztik buruz jotze zituten, baina bazauten harinarin bat. Jose Zainarrenekoa uartea 1 metroa zaukanak, eta horiek haren melodia asmatu zula edo ez, orduan jarri zioten izena Zumarte. Harinarin bat.
Eta musikalki nola, Zumarte pieza bat zeon. Eta Villa Pilar, Zumartegiko ondogo, zer da, hortikan sortu genuen Zumarte izena. Hartu genuen. Ikasle ez deta. Hau da. Zan behar ikasle, kopurua beti, hasieratik bai handia, baina eske, goaz urte zero, Handitzen. handitzen. Eta hori de, eraikin berria bai eman digula hortako. Bai. Handuak dira. Bueno, ikasle zegian, 80 urte eta gero, lehen dabiziko ikasle horien semea gabak izango dira orain. Bai. Gatu zara, ero igual. Bai. Haitxuzen biladidez, hemen dago. Egin zen proba. Adibidez, beha. Bai. Txia ez, zen nahi, eta egin iten dura ere, arrobi lana baita irakasle izateko, ez da, irakasleren bat izango da, lehenagotik ikasle izan dagoa, Zumarte. Bai, zera, trikitisa gotzen, no? Zera, Manestorre aldaigera, Ixagarruti, eta, Baten bat aztugu zegu, baina bai. ikasetakoa dira. Bueno, eta gero ere, musika aitalde asko, bakarlari asko, edo... Hoi, bai. Hemen kasitako bidea, eta gero, egin duzen idea ez. Bai. Hombre, euki ditugu gabeziak danean bezala, gero, nola esan, eskaerak, niak bakizu, moda, adibidez, txistua inorra apuntatze ez zaigun moduan, eskaerak moda bezala izatea, gazteak zer ikusten duten, gitarra, teklatua, da, perkusioa ez bateria, haiek bateria esatu dugu, perkusioa ez bateria. Bateria ere bai. Eta zezatio, Zumarte baten da bateria, baina ez da bateria soilik, perkusioa da. Osea, danetariko instrumento perkusioa daude, da, bueno. Eta orduan, badira ere, guk gai batian, pues, horretik dauzkagu arautegi batzuk. Porque bestela, azken finean izango litzake, bai, gitarra ez dakize eta hau bakarrik ematea, beste guztia ez dago. Eta orduan, bai dira igual gitarra eta plaza nahiko ez daudelako kanpoa jundianak, edo bere kabuz eskolatikan kanpo ikasikoenak, baina, bueno, nik uste herriko gazte gehienak hemen egon direla eta aldutela izan, oita gure helburu izan. Niztasuna egotea instrumentotan ez... Bai. Ez teitzen ere aldaketa emozan, ez da, hasiera igual txistua da. Bai, gehitzen joan gehitzen. Bai. Eso musika dut baino, guain ja paleta zabalagoa. Bai. Amalau irakasdute daudela, amalau instrumento, Hemen aukata, biolin, Bai. kantu teknika ez lain eta horretan. Bai. Trompeta, tropoia, Organoa ere ez da leku guztietan. Osea, organo ikasten ere ez da jende asko. Hombre, eta aukera ere irakasle eukitzia eta daukagun organo eukitzia. bai, Ez da... organo txiki bate bai, organo... Bai. Hemen jutzeko aukera badago, baina bai, elizakoa dela, beste... nik daukate impresioa, Zumarte usuta eskolaren bokazioa bikoitza dela, ez badara, ez da irakastea. Baina bestea ere nolabait musika kalera ateratzea, ez? Eta zuek zuek antolatzen zuzue gauza asko, ez? San Ceciliako monezko kontzertua zuen Urbil, kontzertu pedagogikoak, duztuta behar kontzertua, baina gai zabar duguna, Santixabeletan ere, bokazio bikoitza da, musika ikastelera eta musika kalera ateratzea, ez? Ez que bestela, musika ikasten da, ez paizu kale ateatzen. Claro, ingoa gaine ikasten da bilena, ingoa aspertu. Umetan, aspertu. Orduan, eman behartza joa gago zea kale ateatzeko, eta lagunak eguntatu, eta kalian izan ibilita. Ez dekretu horrek geopiskat moldatu dute. Jaurlaritzak atezuen musika eskola ez konservatorio.
norberak, musika karrera kompleto batekin eta bere bizitzako zera izatea bakarri baino figura musika eskolena da hori nivela hain handia izan gabe ere musikaz disfrutatzea eta gozatzea eta hori da. Eta aldi berean horregatik ematen ditu laguntzak eta hori saugarriak direnak ere musika ikasi aukera bat naiz doaina ez izan, kostuak beste akademi pribatuak ere daude baina subentzioa oso murriztua, ez dakit ez dioten hasta kendu ere ja, eta oso murriztua. Eta gero, klaro, musika eskola beak ere lehen esan dizut moduan batzuk udalenak dira, beste batzuk badaude erdi pribatuak ere bai, eta pribatu hauek eta gure alden nik horretikan elkarte batek gure estatututan jartzen du musika sustatu, jendiek diruz gutxi dakanei laundu ahal izan eta musika herrian zabaldu. Hori estatututan jartzen dugu eta elkarte bat izateak beste gauz bat gain oidu. Eskola pribatu batek irakatziko du eta aio. Ateatzea handikan, akademitikan eta aio. Nire lana bukatu da. Eta elkarte izateak hori daka, elkartean gaudenok, goxutruk beste elkarte batzuk beste gauzetan egiten duten bezala, irakasleak ordainduta daude, baina elkarteko lanak, gizarteratu musika eta hori. Guzun batean gara irabazi hori gabeko elkarte bat, esan du bezala bolondrezak gara, dugu ezen kobratzen, puntan gauden irakasleak eta... Irakasleak ordainduta eta gaur egun goegoetara bestela subentzioak ere ez dizut ematen, beren gizarte segurantza eta guztikin. Eta komentatu ezuna de, bai herria zabaltzea dela, baina herritik kanpora ere, bai Euskal Herri mailan eta bai ze trukeak eta hori da. Bai, elkartrukeak. Bezuak etortzen dione eta gero zuez gutzen. Zolakoak. Zatean izian behin, urtero, bezo berdin du betuko batekin. Gero alde gunean da, joan dela mintu jakan eginen. Hemendik kanpokoak ere bai, eta Madriden ere izan du ginean. Islandia ere bai? Islandia koruakin. Jon nahan, gaiotzea, asteburu bat behintzat, edo zubi bat baldin badago, baldin bada aprobetxatu eta... Bai, eta... Azten dute beste... Orain berriz, karo, eraikin hau urte pasa ditugu obra bitartean, kanpoan, eta egon du gara atomizatuta. Batzuk ikastolan, bestia Santuenen, bestiak hor... Guriako zean onduan. Bai, hori apuntatu. Eta urte, eta, karo, oain berriro hemen danak leku batian egoteak, eta ez elkartea bakarrik, irakaslea bek ere, beste kamarila, beste enxagua dago. Eta horrek ematen du berriz hasi gehala lehen ite genuen bezala. Aste burutsuak naiz elkartruk eta ez izan bizikidetza. Da hori, ez musika ikasi bakarrik, baina zure darokin bizikideitzeko, elkarrekin jun. Eta guain dela gutxire Hondarribiko albergian egon du. Aste burua. Lehen askotan iten genuen koruakin eta hola, jun eta hori da, ostialian jun eta igande guardin etorri. Eta bizikidetza horiek, gerora ere mamitu iten dute gero taldetxuak atatzeiena, nola ezagutzen dian elkarri, Bueno, a ver,
Berroi garen urte eusen haude. Bai. Zongo ia bukaera aldean. Bai. Ikastaro bukatu eta ja... Olizatu dira ospakizunak. Bai. Eta hor, bueno, ekainaren eman hauko hor dago. Bai. Bueno, estudiatu pixka bat, nola izango da ekainaren. Hoi, aitorrez, hobeto. Bueno, Ekitaldi hori. Bai. Se suposatzen izango da, ja, zona baiteko azken ekitaldi. bai, izango ja bukaera Amaiera. maierako jaialdi bat antolatu duguna. Eta gure asmoa da, kalera ateratzea. Dana, Sumarten egiten duguna, kalera ateratzea. Hor komisio bat sortu denun, juntatik aparte, Sumarteko komunitateari estatu genion laguntza, eta 9-10 pertsona elkatu ginen komisio horretan, eta hor ideiak. Eta atea zen, bukaera bezala, ibilbide musikatu bat egiten. Ze egingo dugu, hasiko gea, pixkat Sumarten historia kontatuz, bi kontalari hongo dianak, eta hasiko gea udaletxetik, gero esan dugu bezala, udaletxetik, jungo gea Zutegi Potxone aldea, eta txuko du pixkat herriko gure desberdinak, eta gure bakoitzean joko du musika eskolako talde bat. Pixkat historiakin jungo dela, eta ingo dugu ibilbide horit bat, eta bukatu dugu Sumarten. Bukaera emateko, historia, Sumarten erikin berria, eta hemen jaingo ditugu beste talde batzu joko dute. Eta izango da bukaera ibilbidea dena. Eta hor esate deno, baina hor oso ondo dago hori. Zingo dugu musika, baina zerbait gehiago eta Baskari bat. Dugu antolatu Baskari bat, 28. urterunan ingen afari bat, udaletxeko plazan, eta kontrolatu ginen kriston lekua zala, horako gauzak egiteko. Egura alde ikusten baldin badu, bintzen. Hori meski hemen. Eta alternatea frontoi. Baina denak kako txartean seguru izateatik frontoia egiten zu, baina... Ibilbidea ere, euriatu baldin badu, moldatuko den. Baina, pitzontu nahi, Baina... Ondo uratzua etorduan, ibilbide musikatu ontan bi kontalari egon dira, eta egin gaute labaiteko kontakizun bat, ibilbide osoan ez bakarrik azio. Osoan, hasiko gaudeletxean, han biltzen geanak. Eta tokian ingo dute aurkezpen txogo edo zola. Historia pizkan Sumarten, txistularekin hasiko gea, udaletxean, izkontatuko da kontatzen dana. Eta jungo gea, kale jiran, giota instrumentu gehiago... kontatzen egin ez, baina. Giota instrumentu gehiago elkartzen jungo gea, kale jiran, eta ingo dugu bidea, eta honean toriko gea. Eta hori gero Baskaria, txaranka batekin ere bai. Eta bueno, pixka festa, bukatzeko festan, festa bukatzeko. Zer espantzioan hasi hasi zian, hau, hasi ginean, Santa Cecilia... Aurretik. Aurretik, haurin genuen aurkezpena. Eraz de kasturte osoa edo, ez? Espagizun. Asko ben ditugu. Dugu ez dakit. Eta egin ditugu musika eskola urtero, dituen ekitaldiz aparte. Ditu beste 6, igual, o... Zertxo. Bai. Bale, zondo. Nire handetik, outside, eukara zerbait. Ditu nahi bai ez edo zer eskapatu gara zen gu, hori zer gotera. Gutxo gehiago, jatu dugu. Exat. Beti ere ni jendia animatu, azkenean beti gaudela, hemen ematu berdina gaudela lan egiten, da jendia animatu nahi baldin badu Sumarte pixkat ezautzea, eta lan egitea, eta hemen irikita gaudela beti, bai juntan, bai beti irikita gaude. Hortxe, hobi da pegar. Bai. Bale, eskerrik asko. Bueno,